Izablarena eta Josu Mujikarena, eta 59 tortura kausu daude besteak beste. Aurrera begira berriz, baliabide gehiago eskatu dituzte oraindik ere aztertzen ari diren kasuak ebasteko eta biktimek eskaerak luzatzeko epea berri bat irekitzea galde egin dute, eta zenbait erakundearen jarrera txarretzi. Eta Jaurlaritzak arrazoi politikoei lotutako torturak jasan dituzten biktimei erreparazio emateko ekitaldia egingo du gaur arratsaldean Donostiako Kurtzalean. Hala ere, egiari Zorrek esan duenez, biktimek konpromiso sendoa behar dute. Estatuko krimenen inguruko egi osoa jakin dadin eta krimenen ondoriozko erantzukizunak zehaztu daitezen. Gaur-gaurkoz hori ez da horrela. Eguerdion guztioi, urriak 31 ditu. Poliziaren biktimen balorazio batzordeak beste 76 biktima aitortu dituela jakinarazi du Eusko Legebiltzarreko Giza Eskubide Berdintasun eta Justizia batzordean egindako agerraldian. Besteak beste, torturak jasandako 59 laguni eman diete aitortza. Era berean batzordeak segurtasun indarrek eta eskuin muturreko taldeek hildako Josea Laza, Josu Mujika barkatu eta beste 7 lagun aitortu dituzte biktima gisa. Aurrera begira berriz baliabide gehiago eskatu dituzte, oraindik ere aztertzen ari diren kasuak ebasteko eta biktimek eskaerak luzatzeko epe berri bat irekitzea galde egin dute eta zenbait erakunderen jarrera txarretzi. Zakatzea eskatzen diegu. Bortizkeria horren biktima izan ginenongatik. Egia, aitortza, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermeak. Oso importantea da ofizialtasuna ematea aitortza hori ez, benetan zure anaia biktima bat izan zala, giza eskubideen urraketen biktima bat. Prozesu gogorra izan da eta egia da urteetan irikita edo erdi itxita zauden zauriak berriro ere iriki direlako. Bai Eusko Jaurlaritzari eta bai Legebiltzarrari eskatu nahi diogula balorazio batzordean baliabide gehiago ezartzea, alde batetik baliabide ekonomikoak, giza baliabideak, horrek baimenduko duelako kasu asko argitaratzea eta batez ere prozesuak azkartzea. Burruka hori edo justiziaren alde, lan hori egitea baino, justizia eskatzea, ez? Kasuak ireki eta argitu ahal izateko. Eta biktimen aitortzaz, Gabler Aresti frankismoaren biktima gisa aitortu dute, euskaraz aritzeagatik jasandako errepresioagatik. Izan ere, 1976ko gerran, estatu kolpean, eta diktadura frankistaren garaian, errepresioa jasandako 18 laguni reparazioa eta aitortza. Eman zizkien asko atzo Espainiako gobernuak. Omenduen artean zeuden idazle eta pentsalariak, LGTBI kolektiboko ordezkariak, eta garaian ardura politikoak izandakoak edo erresistentzian aritutakoak. Baita Aresti idazle bilbotarra ere. Eta politikan jarraiki, baina Madrilera begira Sánchezen investiduraz, EH Bilduk berretzi du Sánchezen alde bozkatu duela. 3 ardatz zehaztu dituzte lege aldirako, nazio auzia, eskubide sozialak eta bakea.
Eta IAJak Sánchezi esan dio, investidurako euren botoak behar dituztela. Itsaso Batutzak ohartarazi du PSOEren eta Zumarren itunak eskuduntzak inbaetu ditzakela. Eta Marea Txibitek aldiz begi onez ikusi du ituna. Lehenengo momentutik izan ginen bezala baikorrak garela, eta uste dugula investidura egongo dela, baina hau ez dago bakarrik gure esku, eta zentzu horretan esan dezakeguna da, hori dela gure desioa eta gure esperantza. Eskuin muturra ezin daiteke egon, estaduko gobernuan, edo estatala den gobernu horretan. Ustez Podemosen botoak baldin baditu, ez dakit, ziurtatuta, Sánchezek 153 boto ditu. Beste 23 faltan oraindik gehiengoa lortzeko, 176 lortzeko, behar dituenak investidura hori gainditzeko. Eta horretarako kontutan izan beharko dauz beraz, bai euskaldun eta bai katalanek eskatzen doguzan eta daukaguzan agendak. Que Navarra no despliegue su autogobierno, porque ustedes lo que quieren es una España uniformizada, y Navarra es foral. En el interés de España, en defensa de la convivencia entre españoles, defiendo hoy la amnistía en Cataluña por los hechos acaecidos. Bestelakoan, astelehenean irekira aurreikusita zegoen arren, igandean irekizituzten Irun eta Hendaia lotzen dituen oinezkoentzako pasabidea, eta Larraine, Aldube eta Izpegiko pasabideak eta barrerak desagertu dira, ia 3 urtez itxita egon ondoren. Zubia irekia dago, jendea paseatzeko eta bizikleta ibiltzeko, eta hau da zubiaren erabilera, bai. Pentsatzen dut erabaki hori behin betiko izango dela. Euskararen normalizazioaren aurkako oldarraldiari etena jartzeko ordua da. Hala, larunbaterako, azaroaren 4-ako, Euskalgintzaren Kontseiluak manifestazio nazionalera deitu du Euskararen aurkako oldarraldi judizialen aurka, euskararekin bat, euskaraz bat lelopean. Zantzu guztien arabera oso jendetsua izango da, masiboa. Izan ere, hainbat eragile sozialek, sindikalek eta politikok deialdia babestu dute. Guk esango genuke kasu honetan oldarraldia ez dela bakarrik judiziala. Hau da, epaitegietan oldarraldi hori egikaritzen ari dira, baina, hau oldarraldi hau edo diskurtzoen eraketa hau badagola gizartean gero eta gehiago errotua, ez? Azkenean, euskararen aldeko neurriak hartzea eta justizia restauratibo hori aurrera ekite aldera, neurriak hartzen diren bakoitzean, norbaitek edo gizartean dauden eragile eta bestelako norbanakoek ere erabakitzen dutela, hori diskriminatzailea dela euskara ez dakitenekiko, eta beraz ikusten ari gara hori egikaritzen dutela epaitegietan.
Eta euskaraz, Pirinio Atletikoetako prefetak berretzi du bitartekaritza lana egiten zaituko direla Seaskaren eta Beskoitze herriko etxearen artean. Seaskak salatu du herriko etxeak egin diola ikastolarentzat eraikin berria egiteko elkarrizketa orori eta baldintza arbitrarioak ezartzen dizkietela. Manifestazio nazionalera deitu dute azaroaren 18-rako. Ce type de situation s'envenime, parce que ça n'en vaut pas la peine, je dirais, et puis il y a l'intérêt des enfants qui prime, qui est important. Donc voilà, moi je souhaite, et je l'ai demandé aux uns et aux autres, que l'on retrouve les voies du dialogue pour arriver à résoudre cette situation. Deitu dugu manifestaziorat, beraz, azaroaren 18an, Beskoitzen bertan, goizeko 11etan, eta hor agian izanen dira ikastolaren defentsalari guziak, ikastolak berbaititugu arazoak konpondu eta berdugu irtenbide bat ikastola honentzat, baina ikastola horren gibelean, bada Euskararen gero osoa. Ipar Euskal Herrian ematen den hizkuntza politika, hor bertan jokatuko da egun hortan, herriko etxe bati, onartzen badiogu finkaditzan, baldintzak, finkaditzan mugak Euskararen garapenan, gure hizkuntzak amor emanen du. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legea batzordean eztabaidatzen dagoen bitartean, herri ekimenen helduen euskalduntze eta alfabetatzeko eragileek eskaera egin dute legeak hizkuntza ereduak mantentzeko arrizkoren aurrean eta hizkuntza ereduak desagertzeko eskatu du euskaltegien sektoreak. Helduen euskalduntze eta alfabetatze arloak uste du ereduak muga eta tresna atzerakoiak izan direla. Gure sektorea estrategikoa dela, ezagutzaren unibertsalizazioa erdiesteko eta euskara eros erabiltzeko espazioa sortzeko, eta asko uste izan dutela hezkuntzak euskaldungo zituela belaunaldi berriak, baina zoritxarrez hori ez dela horrela izan. Eta nabarmendu nahi izan dugu euskararen ezagutzaren unibertsalizazioak 3 hanka dituela, hezkuntza, transmisioa eta helduen euskalduntze eta alfabetatzea, eta 3etako batek kale egiten badu, nekez lortuko degula helburu horri. Horregatik, garrantzitsua iruditzen zaigu hezkuntza legeak euskararen ezagutza egokia bermatzeko euskarazko ikaseredu orokortua abian jartzea, eta aldi berean zehaztu behar du zein hizkuntza ereduri jarraituko dion. Bestelako gai helduta tokiko produktuak indartzen ari dira ekoizleen arabera. Eta horren adibide izan da Gernika Lumoko urriko. Azken asteleheneko azoka 307 postu jarri dituzte aurten eta jendetza batu da eta herriko kaleetan. Urteroko ekoizleak egon dira, baita aurrenekoz joandako batzuk ere. Zari zenbat ta zenbat, protestarako ta pozerako, motiboak dago zainbat, bertzotan gatoz igaztalen, egoten ginen hirurak, esan leiteke gube garela, bebekan beste postu bat, bebekan beste postu bat. Zeguna lana esanik izbitan, ta zenbaiten zati izan liteke, astelen bat eguzkitan, astelen bat eguzkitan. Eta Gernika Lumon ere, baina larun batean astelehen tutsu ospatu zen. Bada egun horretan, Urdaibai Guggenheim Stop plataformak dituta manifestazio egin zuten, eta milaka lagunek kaleak hartu zituzten proiektoren kontra egiteko. Esan digute, martxan jartzeko 150 milioi euro beharko liratekela.
Eta horietatik, momentuz, Bizkaiko Foru Aldundiak 40 milioi gorde zituen, 2022ko aurrekontuetatik, eta uztailaren 4an, Espainiako Gobernuak, Ministerio de Transición Ekologika Departamentutik, ministeritzatik, Teresa Riberaren onezpenarekin 40 milioi euro eman zituen. Beraz, momentuz, dakigunaren arabera, 80 milioi euro diru publikotik eskuratuta egongo lirateke. Nazioarteari begira jarriko gara, Panaman jarriko dugu gaur fokua. Eta horretarako pantailaren bestaldean dugu Bero Satrustegi, nazioarteko kastaria. Berriki protesta jendetsuak egon dira Panamako hiriburuan. Gobernuak Kanadako mehatzaritza enpresa batekin egindako kontraturen aurka agertu dira herritarrak. Panama hirian antolatu dituzte mobilizazioak herrialdeko gobernuak Kanadako First Quantum Minerals enpresarekin egindako kontratua arbuiatzeko. Gobernuak ateak ireki dizkie Ertamerikako kobre mehatze handienean lan egin dezaten eta herritarrek ezezkoa eman diote. Manifestazioetan baliabide naturalen defentsaren aldarria izan da entzutetsuena eta momentuz 50 atxilotu egon dira. Protestak aktivistek eta ingurumen adituek antolatu dituzte eta oso talde edo gremio anitzek egin dute bat. Komunitate indigenekin batera, irakasleen edo igeltxeroen sindikatuak erabakiaren kontra agertu dira. Eta, hori gutxiez, eta irakasle gremioak egoeraren larritasuna salatzeko 48 orduko lanuztea iragarri. Baina gobernua ez dago mehatzaritza enpresa horrekin kontratua bertan bera usteko prest. Onura ekonomikoa azpimarratzen ditu gainera, ez da? Kontratunek bertan 20 urtez egoteko baimena emanen dio Kanadako enpresa honi eta antza urtean 375 milioi dolarreko irabaziak emanen lizkioke Panamako gobernuari. Aurretik zegoen kontratu baten 10 hitza. Bide batez, esan, herrialdeak sekula egin duen inbertsio pribaturik handiena dela, honakoa eta betikolez halako egoeren aurrean txamponak bi alde ditu. Batetik, ekonomiarekin erlazionatutako aferak ditugu eta bestetik amalurraren defentsa. Kontra agertu direnek, konstituzioaren aurkako erabakia dela salatzen dute eta gainera gauza da aire zabalean dagoen mehatze bat dela, basoa den zonalde baten ondoan kokatutakoa. Eta honek faunan, floran eta gizakiengan izan dezaken inpaktua azpimarratu dute. Aldarrikapenek ere kanpoko enpresen aktibitatea salatu nahi dute, hau da, bertako baliabide naturalak ustiatu, bertako bizitzak eta bizimoduak zapaldu, paisaia zapuztu eta ondoren etekinak kanpokoak diren enpresa hauek ateratzen dituzte. Euren jardunak izan duen ingurumen inpaktuari jaramonik egin gabe, eta ondorioak Panamako herritarrek jasaten dituzten bitartean. Eta manifestazio horiek Laurentino Cortizoren gobernuak bizi dituen jendetsuak izan dira gainera, ez da? Hurrengo urtean amaitzen da Cortizoren presidentetza eta halaxe da, hauek dira iazko uztailean antolatu zirenekin batera mobilizazio azpimarragarrienak eta jendetsuenak. 2022an oinarrizko produktu eta gasolinaren prezioaren igoera antza kontrola ezinaren aurrean neurriak hartzeko eskatu zitzaion. Oraingoan aipatu bezala aire zabalean dagoen mehatze batean lan egiteko baimena sinatu izana da herritarrak kalera ateratzeko arrazoia. Momentuz, sindikatu eta aktivistek ez dute gelditzeko asmorik eta hurrengo egunetarako elkarretaratzeak eta manifestazioak iragarri dituzte. Eskerrik asko Bero Satrustegi informazio hau emateagatik eta nazioarteari begira erraituko dugu, izan ere Israelek uko egin die zueten eskai. Armada Gaza hirira hurbiltzen ari da eta zerrenda iparretik gora zeharkatzen duen errepidera iritsi da. Tel Avivek esan du Hamasek baitutako soldadu bat askatu duela.
calls for a ceasefire are calls for Israel to surrender to Hamas, to surrender to terrorism, to surrender to barbarism. That will not happen. We hear reports of operations taking place without these basic medicines, as if we're in the Middle Ages. Eta Aitamarik erreskatutako 112 pertsona Italian lehorreatu dira. Salvamento Maritimo Humanitario Gobernuz kanpoko erakundearen ontziak 112 pertsona erreskatu zituen asteburuan Mediterraneoan egindako 2 operazioetan. Egurrezko 2 ontzitan noraezean aurkitu zituzten eta tartean 19 adingabe zeuden. Pertsona ditugu hemen Aitamarin, 9 emakume, 84 gizon, 10 adingabe, eta horietako 6 haur, 3 ume eta 10 adingabe, 12-18 urte arteko. Laguntza medikoa behar duten pertsona guztiei laguntza emango zaie, eta ahalik eta, gure esku dagoen ahalik eta gehien egingo dugu pertsona horiek bideo honetan ahalik eta erosoen egoteko. Saio berria dugu Amaitaka telebistan Zozoak Beleiari. Dagoeneko lehenengo atala ikusgai duzue sare sozialetan eta igandero podcastaren atal berria izango duzue. Gainera asteazkenero gaueko 10:00 Amaika telebistan Zozoak Beleiari programa ikusgai izango duzue. Eta atal hau gertutik ezagutzeko pantailaren beste aldean ditugu Danelitius eta Laura Arre. Kaixo bioi bikote? Kaixo. Beno podcast berria Zozoak Beleari konta iguzue, zer da? Nola ziko da? Podcast bat da beldurren inguruan, eta tal bakoitza jungo da beldur baten inguruan. Egunerokotasun ditugun beldur horiek, ez? Dagoeneko lehenengo saioa izan da heriotzaren inguruan, eta, holaxe izango dira. Eta, bota duz, zerbetxo bait gehitzeko, Danelitius, edo... lehenengo programa... esan behar. Bota. Esan behar nuen oso importantia dela dukogula gonbidatu berezi bat kapituloro, eta uste dut bastante interesantia dela pertsona ezagunen ikuspuntua ikustia horrelako egunerokotasun beldurran inguruan. Orduan aipatu duzu, ezta? Atal bakoitzean beldur bat landuko duzue, beldur bat erdigunean izango duzuela, eta lehenengo atalean heriotza izan duzue, eta horretarako protagonista hori Ainhoa Vitoria izan da. Horixe da, lortu gauen berarekin kontaktatzea, eta izugarrizko elkarrizketa maitxagarria auki genuen, 2 asuntogatik, lehen da bizi asko ireki egin zen geurekin, nik uste baino asko zere gehiago, en plan tema oso sakonak ikutzen bukatu ginen. Eta gero, berak kazetaria denez esan izan hainbeste gugandik berarekiko elkarrizketa bat, sino berak ia elkarrizketatu genikun gu. Oso arraroa izan zen. Eta, bideoan ikusten dugun bezala, ez dakit, Ainhoa Vitoriak ikusten zuen, edo itzu zegoen elkarrizketa egiten zenioten bitartean? Gonbidatuek ezakite gaia, orduan momentuan enteratzen dira, eta egia esan Ainhoa Vitoriak kriston paperazukan ze lehenengo gai izatea heriotza, eta gainera ikutu genitun beste ertz batzuk heriotzaren inguruan, nahiko interesgarrik, bai nola afrontatzen dugun, eta bai beste osa heriotza zakin mota ditzea, baina, agian gai batzuk tabu direnak gaur egun. Bai, zein genuen suizidioaren inguruan, por ejemplo. Bai,
Eta Vitoriarekin izan zarete, baina horrez gain, kalean ere egon zarete, ezta? Eta jendearen ahotsa bildu duzue? Bai, ni joaten naiz astero, grabaketen aurretik, joaten naiz Gasteizeko unibertsitatera. Ea gazteen ikuspuntue zein den jakiten beldurraren inguruan, porque azkenean, bai, ekartzen ditugu jende famatua edo jende interesantea, baina jakin behar dugu kaleko jendeak are kotidianidadean zer pentsatzen duen. Bai. Sare sozialetan dagoeneko ikusgai dago lehenengo atala, eta asteazkenean 11 telebistan ikusgai egongo da lehenengo atalau, gaueko 10etan, eta datorren igandean bigarren atala izango dugu sare sozialetan, eta bigarren atal honetan beste beldur bati buruz arituko zarete, porrotari buruz, ezta? Bai. Bereziki. Bai, Xarma Leonekin grabatu genuen atal hori, eta, bueno, itzein genuen pixkat, ze beharra egon, porrota esentitzeko edo ez egiteko, baina baitare atera ziren gauza politak. Eta, beno, igandero eta asteazkenero saio hauek ikusteko aukera ez dakit ikuslei mezu bat zergatik podcast hau jarraitu ikusi zer topa dezakete? Denok daukagulako beldurra, eta denok daukagu hitz egiteko beharra, eta uste dut sortu degula giro bat, Ainoak esan zigun lehenengo kapitulua grabatu ostean, sortzen dugu giro bat non aurre iritzi askorik ez dagoen, gaude oso irekita mundu honetako gauza itxusietara, eta beharra dago gauza honek libreki eta askeki hitz egitearena, eta beldurra modu askoz honestoago batean afrontatzearena, nik uste. Bai, bueno, eta baitare, aipatzeko ez dela bat ere podcast bat dana tristea edo, bueno, egia esan ni batzutan joten naiz, baina Danelikusek beti erreskatatzen nau, baina, bueno, umore asko aipatzen dugu eta jokatzen dugu horrekin. Beldurrei aurre egiteko. Orduan, beldurrak eta umorea uztartzen duzu, ez da? Burzu eta raroa iruditua zaiguna, baina umoretik ere, beldurra azalerazten. Bai, noski, ez dugu nahi sartu beldurraren putzu deprimente horretan. Gabitzitz egiten gure realitatearen parte delako, baina aurrera erueteko humorez eta dignidadez hori da gure burua. Eskerrik asko, da Nelitzius eta Laura Arre gurean izateagatik, eta hori esandakoa. Zozoak Beleari podcast berria, igandero 11 telebistako sare sozialetan, arratzaleko 4etik aurrera, eta gero asteazkenero 11 telebistan gaueko 10etan. Eskerrik asko bioi eta egongo gara. Eskerrik asko zuei. Agur. Eta jarraian, Idurre Eskizabel Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia pantaiaren bestaldean izango dugu. Azaroaren 4ko manifestaziora deitu du Kontseiluak euskararekin bat, euskaraz bat lelopean. Eta ondoren, Agurne Gaubeka Erauzkin hizkuntza eskubideen behatogiko zuzendariari egindako elkarrizketarekin utziko zaituztegu, orain arte. Euskararen normalizazioaren aurkako oldarraldiari etena jartzeko ordua da. Hala larun baterako, azaroaren 4ko Euskalgintzaren Kontseiluak manifestazio nazionalera deitu du Euskararen aurkako oldarraldi judizialen aurka. Euskararekin bat, euskaraz bat lelopean. Eta gaiari heltzeko pantaiaren bestaldean dugu Idurre Eskizabel Kontseiluko idazkari nagusia. Kaixo Idurre. Kaixo, eguerdion. Gaur 5 hitzordu garrantzitsua dugu Bilbon arratsaldeko 5etan, eta gaurkoan agerraldia egin duzue, duela ordubete eskaz, Kontseiluak ditutako mobilizazioan parte hartzeko arrazoiak aurkeztu dituzue bertan. Konta iguzu Idurre, zeintzuk dira arrazoi horiek? Bueno, arrazoiak eta manifestaziorako deia aspaldikoa da, ez? Eta arrazoi nagusia hain zuzen ere oldarraldi judiziala. Hau da, euskararen normalizazioan aurrera egiteko arau neurri eta legeen kontrako epai sorta hori, ezta? Arau lege eta neurri horien kontra
etengabe jasotzen ari garen epai sorta. Baina azpimarratu dugu eta azpimarratu nahi dut, manifestaziorako deialdia maiatzaren 10ean egin bagenuen ere, ordutik ona zoritxarrez arrazoiak areagotu egin zaizkigula. Hau da, oldarraldi judiziala bera indartu egin dela, hor daukagu adibide zehatz eta jakin bat, eta da uztailean udal legearen artikulu bat baliogabetu zuela Espainiako Auzitegi Konstituzionalak, udalei euskara hutsez funtzionatzeko bidea ematen zien artikulua, partzialki baliogabetu zuen, eta horren ostean, azken egunetako kontua da, udal lege horren garapen dekretua ere, ia baliogabetu egin duela EAeko Auzitegi Nagusiak, ezta? Eta berriro ere ildo berean, euskararen normalkuntzan aurrera egiteko bidea ematen zuten artikuluak baliogabetuz, eta nolabait esku utziz euskararen normalkuntzarako tresneria. Nolabait hizkuntz politikak, euskararen aldeko hizkuntz politikak egiteko aukerak bertan bera utziz. Orduan, arrazoia batez ere hori, oldarraldi hau judiziala dena, politikoa dena, mediatikoa dena baita ere, euskararen normalkuntzaren aurka ari dela, eta euskararen normalkuntzaren aurka egiteak ez du bakarrik esan nahi euskaldunon eta euskaltzaleon kontra egitea, baizik eta herritar askoren eskubideen kontra eta ondorioz bizikidetzaren kontra aritzea baita. Euskararekin bat, Euskaraz Lelopean protesta beraz larun batean, zantzu guztien arabera oso jendetsua izango da, masiboa izango da manifestazioa, izan ere hainbat eragile sozial, sindikal eta politikok deialdia babestu dute. Bai, hala da, gu ikusten ari gara, ezta, nolabait sozialki sortu dela gai honen inguruko sentsibilitate bat, sortu dela larridura bat, horren ispilu bat dira, hainbat eragile politikok, esate baterako EAJak, Bilduk edo atzo arratsean bertan Sumarrek ere adierazi zigun manifestazioan izango dela, gehiengo sindikala manifestazioan izango da, baina batez ere eragile sozial asko izango dira. Euskalgintza bere askotarikotasun horretan bertan izango da, herrietako euskara elkarteak, jende asko, mugimendu sozialetako ordezkariak, nolabait esaten ari garena frogatzeko baita ere, ezta? Hau ez dela bakarrik euskaldunen eta euskaltzalen kontu bat, baizik eta hizkuntza berdintasunean eta orokorrean berdintasunean, justizia sozialean eta bizikidetzan sakontzean sinisten dugun guztion auzi bat dela. Lehen aipatu duzu Idurre, maiatzean egin zenuten manifestazioaren deialdia eta maiatzetik ona tamalez arrazoiak areagotu egin direla, oldarraldi judizial areagotu egin dela, eta aste honetan Juan Luis Ibarra Auzitegi Nagusiko presidente ohiak adierazi du sententziaekiko kritika egitea sufrimenduaren sozializazioaren oihartzunak direla, hori adierazpen horiek entzunda edo irakurrita zer duzu esateko? Egia esan, ez da hori. Gure eztabaidaren terminoa ez da hori. Baina behin hori esan da, esan nahi dut, ez dut uste, mamia eztabaidatzean merezi duenik. Baina, bai esan, erabat lekuz kanpokoa, itxusia, bidegabea eta funtsik gabea iruditu zaigula, hor egiten den kritika oso gogorra, oso garai, momentu eta testuinguru itxusietara garamatzana, eta parekatze hori benetan iruditzen zaigu larria dela. Eta horrekin lotuta, eta pixka bat zentzugabekeria zein den adierazteko, azpimarratuko nuke, udalegeko 6.2 artikulu hori partzialki baliogabetu zuen sententzia konstituzionalaren ebazpenak kontrako 2 boto partikular izan zituela. Beraz, hau da, ez zegoen bateratasun bat, epaile batzuk, konstituzionaleko kide batzuk kritika egin zioten, beste kideek erabaki zutenari. Horren ondorioa zer da?
kritiko agertu diren bi epaile horiek ere MLNV-ren sokakoak dira, sufrimenduaren sozializazioan ari dira. Ibarraren argumentazioari segita ala ulertu beharko genuke. Bueno, hau aipatzen dut nolabait planteamenduaren zentzu gabekeria agerian utzi nahian. Bestalde Idurre, katalanaren, galizieraren, asturaren eta aragoiaren aldeko gizarteragileen nagusitako ordezkariak manifestazioan ere izango dira, larunbateko manifestazioan, ezta? Bai, eta oso pozik hartu dugu albistea, elkartasun adierazpen garrantzitsua iruditzen zaigu, eta ez da kasualitatea, bakoitzak gure aldaera eta bereizgarriekin, baina orokorrean oso testuinguru antzekoak ditugu, gure hizkuntzetan edo zailtasun berak edo berrintsuak ditugu, gure hizkuntzetan bizitzeko, eta Espainiako estatuaren kasuan, botere judizialetik datorren oldarraldia, ez da Euskal Herrian bakarrik gertatzen, baizik eta beste hizkuntza gutxitu horiektan ere eragiten du eta badu islada eta badu eragin handia. Beraz, elkartasuna eskertzekoa eta baita ere jabetzea, ohartzea, denok ere, azken batean oso jokaleku antzekoa daukagula, gure hizkuntzen etorkizunera begira, gure hiztun komunitateen etorkizunera begira, ezta? Eta bukatzeko Idurre, euskara normalizatzeko arau eta neurrien aurka epai luzea da Hego Euskal Herrian, hau da, oldarraldi judiziala ez da, aipatu dugun bezala, iparraldean ere indartsua eta ondokoa da oldarraldia, eta Nafarroako zati handi batean bezala, ofizialtasunaren aitortza bera ukatu baitzaio euskarari, eta ondorioz ukatu baitzaio euskaldunei. Hori dela eta Euskalo herri osoari dei egiten diozue azaroaren 4 Bilboko kalea kartzeko ez da, eta gizarteari azken mezu bat larun batean Bilbon izateko eta benetan manifestazio jendetsua eta historikoa egiteko. Bai, batetik zuk diozuna, ez da bakarrik autonomia erkidegoan eragiten duen kontu bat, Nafarroan aspalditik ari dira antzeko sententzia eta ebazpenak jasotzen. Ipar Euskal Herrian bestelakoa da egoera, hasteko ofizialtasuna ere, Nafarroako zati handi baten bezala, ez daukatelako, baina han ere oldarraldia aspaldikoa eta sakonekoa da, Beskoitzeko ikastolaren auziarekin ikusten ari dira egunotan, ez dezagun ahaztu, azaroaren 18an beste hitzordu bat daukagula Beskoitzen, gure gure neskamutikoek euskaraz ikasteko duten eskubidea bermatzeko. Eta, azken deia, horixe, asko dagoela jokoan, euskaldun ontzat, euskaraz ardazten garen ontzat, euskaltzale ontzat, baina diodan bezala nik uste dut eta nahiko argia dela hau, honen guztiaren oinarrian olatu erreakzionario bat dagoela, aldaera soziopolitiko, auzi soziopolitiko desberdinei eragiten diena, hizkuntzena da ataletako bat, atal garrantzitsuetako bat, baina nolabait olatu erreakzionario horren kontra agertu nahi duen edonor badu hemen lekua, eta diodan bestela asko dago. Larun batean beraz, azaroak 4, euskararekin bat, euskaraz bat lelopean, manifestazioa Bilbon arratsaldeko 5etan, eskerrik asko Idurre Eskizabal, kontseiluko idazkari nagusia, eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei ere, beste bat arte. Mamiterriak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gurekin dugu Agurne Gaubeka Erauzkin, hizkuntza eskubideen behatogiko zuzendaria, kaixo eta ongitorri. Kaixo. Euskaren kontrako oldarraldi judiziala agerikoa da, ezta? Eta euskarari bide izten dioten erabakiak sarriz datoz auzitegietatik, eta hori dela eta azaren 4ko manifestazio hori beharrezkoa bada.
Bai, hori da, guk esango genuke kasu honetan oldarraldia ez dela bakarrik judiziala. Hau da, epaitegietan oldarraldi hori egikaritzen ari dira, baina, hau oldarraldi hau edo diskurtzoen eraketa hau badagola gizartean gero eta gehiago errotua, ez? Azkenean, euskararen aldeko neurriak hartzea eta justizia restauratibo hori aurrera ekite aldera neurriak hartzen diren bakoitzean, norbaitek edo gizartean dauden eragile eta bestelako norbanakoek ere erabakitzen dutela hori diskriminatzailea dela euskara ez dakitenekiko, eta beraz ikusten ari gara hori egikaritzen dutela epaitegietan, hau da, zerbait koordinatua badela, eta ideia horien legitimazioa bilatzen ari direla epaitegieta, ez? Eta, azaroaren 4 bai, oldarraldi judizialarekiko enfokatu da, baina, nik uste dut, baita bestelako egoera batzuk ere asaldatu nahi direla, ez? Hor dago deialdia nazionala da, eta hor dago, adibidez, Ipar Euskal Herrian hezkuntzaren eremuan dituzten oztopoak, hor dugu, basoa eta Brebeta, kasu honetan basoa euskaraz mugimendua sortu zena, edo Beskoitzeko ikastolan duten egoera, Nafarroan bertan ere euskararen irakaskuntzak dituen oztopoak urtero azaldatzen direla. Orduan ikuste dut hau oldarraldi judizial batetik harago ere badela, herriak planto eta herriak bere giza eskubideak aldarrikatzeko une bat, ez? Eta une hori uste dut, oldarraldia koordinatua denean ere, guk ere erantzun bateratu eta koordinatu bat eman beharko genikela. Gainera badirudi, zantzu guztien arabera, manifestazio hori masiboa izango dela, oso jendetsua, ez da? Hainbat eragileek babestu dutelako protesta. Bai, hori da, egia esan harrituak gaude ere zer nolako erantzuna jasotzen ari garen, zuk esan duzun bezala sektore ezberdinetako eragile eta taldeen aldetik, baino baita herrietatik ere, euskara elkarteetatik, zer nolako mobilizazioaren aldeko apustua egin duten, ez? Eta hortan, espero dugu benetan larun batean Euskal Herri osoak aldarri bateratu bat egitea. Aipatu duzu, ez da, oldarraldi judiziala salatzeko harago dela manifestazio hori, eta, azken asteetan, zaudetako epai batek mugatu egin du udalen euskara erabiltzea. Epaiagia da ez dela irmoa, baina beste hizkuntza urraketa bat. Bai, zehazki hizkuntza urraketa bat, baino kasu honetan nik esango nuke badela hizkuntzen berdintasunaren kontrako erabaki bat. Hau da, udalek euskaraz lan egin, euskara erabili eta euskara sustatzeko dituzten tresnak eta ahalmenak mugatzen ari da epai hori. Eta mugatze horrek argi eta garbi guretzako oinarri finko bat du, eta da hizkuntzen arteko hierarkia. Hau da, gaztelania mantendu nahi da euskararen gainetik eta euskara gutxitutako hizkuntza bezala mantendu nahi dela. Hor dugu ofizialtasuna, baina ikusten dugu hizkuntza bat ofiziala izan arren, horrek askotan ez digula behar bezalako bermea ematen hizkuntza eskubide horiek babesteko eta egikaritzeko, ez? Hor dugu EAEko kasua, baino baita adibidez Nafarroako ipar eremuan ere badela ofiziala eta aldiz ikusten dugu gero praktikan zer nolako mugak ezartzen diren, azkenean bai araubideak zein gizarteko bestelako sektore batzutan ezartzen delako gaztelania izan behar dela hizkuntza nagusia. Eta ikasteko betebeharra dagoen, edo ezagutzeko betebeharra dagoen hizkuntza bakarra gaztelania izan behar dela, ez? Orduan, horren kontrako euskara bizi berritu eta euskara normalizatzearen kontrako neurri bat, eta da epai hau kasu honetan. Duela bi aste Euskararen kontrako bi epai jaso genituen, tamalez ez dira lehenengoak izan,
Eta zantzu guztien arabera, ez dira azkenak. Izango ez dakit egoera honi nola egin aldiogun aurre, egia da garrantzitsua dela kaleak hartzearen deialdia eta behar hori, baina ez dakit, zer egin daiteke? Bai, egia da, hau ez dela berria, pai guzti hauek eta euskararen aldeko neurria judizializatzearen atzean badago norbait, edo norbanako batzuk edo talde batzuk ere, baina bestalde, ikusi dugu ere, hau atzetik datorren zerbait dela, hau berez hasi zen Nafarroan, duela urteak dira, eremu mistoko adibidez hainbat udalek, euskararen aldeko neurri bat hartzen zuten bakoitzean, edo herritarrei zerbitzuak euskaraz bermatzeko neurri bat hartzen zuten bakoitzen, nolatan horiek epaitegietan bukatu duten, ez? Eta uste dugu, bai, zerbait orkestatua dela, eta badirudi, hori, epaien tantaka honek, ireki diela bidea batzuei, euskararen aitortza hori deslegitimatzeko. Orduan guk uste dugu horren aurrean badela bete behar nagusi bat baduguna herritar bezala, eragile bezala, eta da giza eskubide bezala defendatzea. Naiz eta lege eremuak babestu ez behar bezala, badugula ez, betik gorako indar hori egitea eta epaitegiak baldintzatu beharra ere. Eta ez dut esan nahi epaitegien eskumenetan edo sartzea, baizik eta ikusi dugu, adibidez feminismoak berak erakutsi digu, nolatan ez, lege injustu batzuk edo arau injustu batzuk ere eskatu behar ditugun aldatzea, eta hori gizarteak berak exigitu beharko ziona da, eta botere legegileak ere, hori, ez duela botere absolutu bat, eta ezin dituela herritarren giza eskubideak horrela mugatu. Eta epaiak, auzitegiak alde batera utzita, gurean egunero dira hizkuntza urraketak, eta behatokiak egunero edo hilabetero gutxienez horien berri badu. Bai, hori da, guk azkenean badugu zerbitzu bat, irubebikoitza euskararen telefonoa.eus helbidean, eta zerbitzu horren bidez, herritarrek helarazten dizkigute hizkuntza eskubideen urraketa guztiak. Ez bakarrik legea urratzen dituztenak, baizik eta lege babesa nahikoa ez izan arren, uste dugu herritar horiek badutela, beraien eskubideak aldarrikatzeko aukera ematen dugun zerbitzu horretan. Orduan, herritarrek kexak, zoriontzeak edo kontsultak helarazten dizkigute, eta egia da, gehienak kexak izaten direla. Gero egia da ere, kexa bat edo bi egon daitezkela sektore batzutan, baina horrek ez du esan nahi, kopuru bat ez izateak ez du esan nahi urraketarik ez dagoenik. Azkenan, kexa bakoitzaren atzean bada egoera bat, eta egoera hori herritar guztiekikoa da. Zerbitzu baten, herritar batek ez daten badu, ez zaiola bermatu euskaraz aritzeko eskubidea edo eskatu zaiola gaztelaniara edo frantsesera pasatu beharra, horren atzean egon daitezken mila kexa eta horiek ere azalean jartzen ditugu. Izan ere, agian bazuek kexa batzuk jartzen dituzue, baina errealitatea askoz gordinagoa bada. Bai, hori da, guk azkenean, aztertzen ditugu, guk egiten ditugun txostenak, kexa hoietatik ateratako egoeren ondoriozkoak dira, baina, azterketa ezberdinak ere egiten ditugu, ze kontuan izan behar da, gizartean badaudela hainbat eremu non herritarrek esaten diguten, zuzenean gaztelania edo frantsesa erabiltzen dutela. Ez direla ausartzen euskara erabiltzea, edo badakite esperientziaren bat izan dutelako, ez zaiela euskaraz egiteko espazio horietan aukerarik emango, orduan horiek ere utxune bezala detektatzen ditugu, ez? Eta horraketak salatu beharra daude, ez da? Baina horrez gain, lorpenak eta zoriontzekoak ere badaude, adibidez, irailean jaso zenuten, ez da? Renfek geltokietan gazteleraz jarritako kartel batzuk euskaraz ere jarri dituela, hori adibide bat da, baina lorpen batzuk eta zoriontzekoak ere badaude gurean.
Bai, egia da, herritarrentzat ez askotan oso nekagarria izaten dela kexak jartzen egotea, baino guk azken urteetan ikusi duguna da ere aldaketak eragin behar ditugula, eta lehen esan dudan bezala aldaketak beti gorakoak izaten dira, eta batzutan agian kexa batekin, ez birekin, ez hirurekin ez dugu lortzen, baino, bueno, jendarte honetan ere gero eta garrantzi gehiago ematen zaio, adibidez, ez, bezeroak ongi hartatze horri, eta bestalde ere lege bete behar batzuk ere badaudela. Orduan, hoiek egikaritzeko eskatu behar diegu instituzioei. Renferen kasua argia da, Renfe baditu bete behar batzuk, eta Renfek bezala beste enpresa publiko eta enpresa pribatu batzuk ere badituzte lege bete behar batzuk hizkuntza, herritarren hizkuntza errespetatzeari begira. Orduan, hoiek ere gogorarazi behar dizkiegu eta aldaketak eragiten ditugu, ez? Eta gero, bueno, gure kasuan zoriontzeak lege bete beharrik ez dituzten enpresa eta entitatei helarazten dizkiegu, eta horrek ere ikusi dugu, bueno, azken urteetan izaten duela eragina, ez? Hemen merkatuan azkenean bezeroentzat nork emango zerbitzu hobea horretan, askotan, ez, bezeroak eskatzea, bueno, niretzat garrantzitsua da euskarazko arreta bat edo euskaraz idatzitako produktu bat eskaintzea, horrek ere azkenean baduela nolabaiteko eragina enpresen artean, adibidez eremu pribatuan. Eta bestalde, Agurne, epaiek, fiskalek eta letradunek ez dute hizkuntza eskakizunik, eta hori dela eta euren ezagutza apala da. Eta horiek horrela, justizian, euskara astiro eta trabekin gainera, nola ikusten duzu egoera? Bai, justiziaren eremua esango genuke momentu honetan Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian, Nafarroa eta EAEn, hiru administrazioetan eremu beltz bat dela hizkuntza eskubideentzat, ez? Kontuan izan behar dugu, estatu espainolak kudeatutako langile publikoak direla, epaile magistratu eta letratuak, eta guzti hauek ez dutela euskara ezagutzeko bete beharrik. EAEn ez da. Orduan, suposatzen da, Estatu Espainola nolabaiteko merezimendu ezartzen hasi dela euskararena, baino ez dute inongo bete beharrik euskara ezagutzeko. Eusko Jaurlaritzaren kasuan, atera ditu orain, egin du azterketa bat, 2011-2020 bitartean, justiziaren eremuak hizkuntzarekiko duen egoerarekiko, eta adibidez, datu bat ematearen epaien 7% bakarrik du hizkuntza eskakizunen bat egiaztatuta. Hizkuntza eskakizunen bat esaten dudanean, da B bat izan daiteke, hori argi eta garbi ez da nahikoa epaile batek euskaraz jardun izateko. Fiskalen kasuan 2%koa da, eta letratuen kasuan 9%koa. Eta horiek dira, ez, transferitu gabeko langile horien kasuan. Baina, hemen justiziaren esparruan, badaude EAEren kasuan, adibidez, transferitutako beste hainbat zerbitzu, eta horietan ere egoera ez da asko sobea. Gainera, zenbakiak eman dituzu, eta hori dela eta hizkuntza eskubideak urratzen dira, ez da? Ze euskaldunok ez daukagu aukerarik justizia esparruan euskaraz egiteko. Bai, oso gutxi dira, adibidez, euskara hutzean eraman daitezkeen zerak, epaiketak, eta ikusi izan dugu nolatan ez, batik bat epailearen ezagutza esak asko baldintzatzen duen. Baina, gero badugu ere ez, justiziaren eremuan hor badaude beste hainbat eta hainbat zerbitzu, eta hor ere, adibidez, EAEn datu bat ematearen 45% inguruk soilik du hizkuntza eskakizunen bat. Eta gehien bat izaten dira administrazio lanei lotutakoak. Zer gertatzen da adibidez, epaitegietako medikuen kasuan, mediku forenzen kasuan, herritarrekin harreman zuzena izan behar dute, eta herritar horrek ez, askotan pasatu zaiona edo herritar hori nola dagoen ebaluatzeko, beharrezkoa da ere hizkuntzaren ezagutza, eta aldiz 10% bakarrik du hizkuntza eskakizunen bat lanpostu horietan.
Orduan, guk uste dugu hemen badirela ardura ezberdinak, hau da transferitu gabeko zenbait zerbitzu hor daudela, baina beste asko ere jada transferituak daudela eta beste nolabaiteko aurrera pausoak eman behar direla, ez? Zergatik, azkenean herritarren hizkuntza hautua baldintzatzen delako. Zen ere, euskara egiteak prozesu judizialak atzeratzen ditu, ezta? Eta jendeak aipatu duzu, ez? Beldurra duela horrelako prozesuetan euskaraz egitea. Erabat oso gutxi dira, aipatu dudan bezala, euskaraz aurrera eramaten diren prozesuak, eta gainera, herritarrek, beldur dira askotan, ez nola, itzultzaile bat edo interprete bat eskatu behar duzu, dokumentuak ere euskaraz aurkezten badituzu, itzultzaileen gana bideratzen dute gero epaile horri pasatu alizateko, orduan horrek ere egiten du prozedimendu guztiak atzeratzea. Eta guk bai uste dugu oso larria dela, adibidez, genero indarkeria dagoen kasu batean, prozesu hori edo biktimak bere hizkuntza erabili ezin ahal izatea. Eta erabiltzen badu, jakitea biktima horrek prozesu osoa luzatuko zaiola, eta rebiktimizazio hori luzatuko zaiola, ez? EAEko kasuan, itzultzaileen bidez batzuetan bideratu daiteke, baina esan dugun bezala, albokalt ondorio batzuk edo epeak luzatze hori ekingo du, baina Nafarroaren kasuan, adibidez, ez dago. 95% hizkuntza ezagutza hori aipatu dugu EAEren kasuan, baina Nafarrokoan ez dago ez daturik, eta esango genuke, are zailagoa dela euskaraz aritzea epaitegietan, zinezkoa ia. Bestalde, 25 urte bete ditu hizkuntza gutxitu genitunak, baina konpromisoak bete gabe daude. Bai, hori da. Frantziako estatuaren kasuan sinatua doa zuen gutuna, baina berretsi gabe du, orduan ez du inongo bete beharrik Europako hizkuntza gutxituen kartarekiko, eta Espainiako estatuak duela 25 urte idatzi zen gutun hori, baina duela 22tik badu berretsia. Horrek ez desan nahi du, bete behar batzuk dituela hizkuntza gutxituak babeste aldera eta herritarrei euskarazko zerbitzuak bermatze aldera. Aldiz, ikusi duguna da, Europako Kontseilura Espainiako estatuak bidali duen txostenean, gezur txiki eta handi batzuk ere agertzen direla, ez? Guk horregatik, abuztuan egin zuen Espainiako estatuak bidali zuen Europara txostena, eta guk kontratxosten bat aurkeztu diogu Europari, esanez, oraindik orain Espainiako estatuak hainbat eta hainbat egin behar dituela. Besteak beste, Europatik hainbatetan jakinarazi zaio botere judizialaren lege organikoa aldatu behar duela, judizializazio eremu guzti horietan bermatzeko prozedura guztiak euskaraz egin ahal izango direla, bermatzeko epaiketak euskaraz egin ahal izango direla, eta hortan ere ez betetzeetan katramilatua jarraitzen du Espainiako estatuak. Baina beste hainbat eta hainbat datu ere harrigarriak egin zaizkigu esaten denean, hainbat EAE Nafarroan ezarritako estatuko administrazioetako bulegoetan adibidez euskarazko erreta ematen dela, edo euskaraz errotulatua dagoela dena, edo euskarazko dokumentuak eta txantilloiak eskaintzen direla, edo beste adibide bat jartzearren azaltzen zen, zer nolako aurrera pausoak eman diren estatuko administrazioen webguneetan hizkuntza gutxituei begira. Eta, nik hemendik gonbidatuko nituzke herritarrak webgune horietan sartzera, eta bai, askotan euskara hautatzeko aukera dago, bai galegoa edo katalanarekin batera, adibidez, baina gero webgune horretan sartzen zarenean, edo informazio guztia ez dago euskaraz, edo euskara erabat traketxa da, eta herritarrak pasatu behar izaten dute gaztelaniazko bertziora, Orduan, guzti horiek pixka bat asaldatu ditugu ere Europako txosten horietan.
Azkenean tamalez, hemen Euskal Herrian sarri ez daukago euskaraz egiteko eskubide hori, administrazioa gainera adibide argia da, eta orain, adibidez, Madrilen euskaraz egin daiteke, Europan euskara ofizialtzeko bidea badago bertan eginda, pizkanaka badoala, urratzoiek egia da, onak direla, mesede egiten diotela euskarari, baina gurean, euskaraz ez egiteak... Bai, hori da. Azkenean, Espainiako estatua eskatu du Álvarez ministroaren bidez kasu honetan ofizialtasuna, hizkuntza horien ofizialtasuna, gainera argudiatzen du, Espainiako estatuaren kasuan egoera berezia dela, hiztun kopurua aipatu du hor, batik bat katalanen hiztun kopurua kontuan hartuta, baino gero egia da, hainbat etxeko lan dituztela egin gabe. Eta behin eta berriro ez zaiola ematen beharko lukeen aitortza. Eta ez hori bakarrik, hizkuntza gutxitu bezala badirudi ez betikotu nahi dela. Ezanez, hemen badugu gaztelania eta horren pare inoiz ezingo da euskara joan. Azkenean mezu nagusia hori da, ez? Orduan hori bai oso ongi dago eta guretzat aurrera pausoa da Europan hizkuntza ofiziala bezala aitortza simboliko bat da gehien bat, baino gero ere begiratuta hemen estatuko administrazioetan dugun egoera, ez? Lehen aipatu dugu ez, justizian prozesu ia oro edo frantsesez edo gazteleraz egin behar dugula, eta Nafarroako Euskaren legeak ezarritako zonifikazioak baldintzatu egiten du euroituna, betetzea. Bai, kontuan izan behar dugu, euroitunaren betetzea eta konpromiso bat utzun betetzea Nafarroko iparraldeko eremuan, eremu euskalduna legeak ezarritakoan, hor konpromiso zehatz batzuk dituela Nafarroko gobernuak eta ez dela bermatzen ari. Zergatik, kontuan izan behar dugu hori, eremu horretako, hau da, euskara ofiziala den eremuko herritarrek askotan zerbitzuak eremu zentralean jasotzen dituztelako, eremu mistoan, eta hor ez da ofiziala. Orduan, Europako gutunarekiko ez dira behar bezala bermatzen ari herritar horien eskubideak. Eta bestalde, gutunak aipatzen du ere, eremu kasu honetan, eremu misto eta ez euskaldunean, ofiziala ez den eremutan ere, baduela euskara sustatzeko bete beharra Nafarroko gobernuak. Baina hor ere zer gertatu da, hor izan genuen 903/2017 foru dekretua, euskararen dekretua zeritzona, eta horrek ere epaitegietan bukatu zuen, eta 2019an hainbat artikulu, besteak beste, adibidez eremu mistoan lanpostuei euskararen balorazio edo merezimendua emateko artikulua, bertan bera utzi zuten. Eta momentu honetan, Nafarroan benetan egoera larria da. Dekretu hori baliogabetu zen 2019an, eta Nafarroko gobernuaren aldetik hainbatetan izan da dekretu berri bat aterako zala euskararen merezimendua arautzen zuena. Hor dago, zirriborroa hor dago, baina beti esaten dute hurrengo hilabetean aterako dela, baina kontua da 2019tik 2023ko azaroan gaude, eta oraindik orain ez dela atera. Eta horren ondorioa zain da, eremu legeak ezarritako eremu euskaldunean, ez duela inongo merezimendurik euskarak, frantsesa, ingelesa eta alemanak dituen bitartean, eta eremu mistoan ere, hainbat eta hainbat lanpostutan ez dela ez da merezimendu euskara, eta atzerriko hizkuntza horiek bai. Behin merezimenduen dekretu hori aterata, suposatzen da lanpostu batzuetan, adibidez osasungintzakoetan, nolabaiteko merezimendu izango dela. Baina bitarte honetan, 2019tik 23rako bitarte honetan, zenbat lanpostu finkatu diren, lanpostu publiko, eta horietan euskararen ezagutza ez da inondik inora ez da merezimendu izan. Orduan, horrek nola ez eragina du herritarren eguneroko zerbitzuetan. Osasun bideako zerbitzuetan, ia ezinezkoa da ere herritar batek eskatzea adibidez psikologo bat euskalduna.
tokatzen bazaizu oso ongi, baina beste hainbatetan, hori, denbora gehiago itzaron behar duzu, adibidez osasun zerbitzu bat euskaraz jasotzeko. Hori, EAN-era gertatzen da, imaginatu ez, Nafarroan zenolako egoera dagoen. Zer ere tamalez, erakunde eta arduradun publiko askok euskara babestu eta sustatzeko arauaekin ez ikusiarena egiten dute. Bai, guretzat argi eta garbi araubide sendoago behar dugu, mekanismo juridiko sendoagoak eta babes handiagoa behar dute hizkuntza eskubideek, baina hori ere ikusten dugu, hori ez dela nahikoa, araugintza da hanka bat, hizkuntza eskubideen bermean hanka bat. Gero arau horiek egiten direnean, horiek bermatzen direla ikuskatu behar da. Hau da, zer gertatzen ari da, adibidez, azpikontratatutako zerbitzuetan, lizitazioetan, hizkuntza bete beharrak ezartzen direnean, eta ez da ikuskatzen benetan enpresa horiek euskarazko zerbitzua ematen ari diren, edo ez, edo zer nola egiten duten, ez? Orduan, hemen badira bestelako bete behar batzuk ere. Eta gero, aipatu nahiko nuke ere, adibidez, eremu sozioekonomikoa. Badirudi ez, eremu publikoan egin beharrak eta planak, eta hizkuntza planak, eta hor ditugula, eta zerbait egiten dela, baina zer gertatzen ari da eremu pribatuarekin. Hor aipatuko nuke, adibidez, EAN 4.2023 legea, kontsumitzaile eta erabiltzaileen legean, non lehen genituen eskubideak are murrizteko joera izan duten lege berri honetan. Aurrera egin beharrean, oso gutxi dira ezartzen zaizkien enpresa pribatuei ezartzen zaizkien bete beharrak hizkuntzarekiko. Eta ez betetzen aurrean ere, ez dute inolako ondoriorik. Orduan, hor dugu ere, jendartean pisu handia duen espazio bat, eremu sozioekonomikoa, eta horre ere, aurrera pauso gutxi ikusten ari gara. Eta bukatzeko, Agurne, hezkuntza legea, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legea, onartzeke dago, badirudi agintaldia bukatu aurretik onartuko dutela, orain badirudi A, B eta D hizkuntza ereduak mantendu nahi dituztela, zein egiten duzun irakurketa? Bai, guretzat, hainbatetan esan dugu ere, hizkuntza eskubideak ez direla bakarrik euskara dakitenenak. Hau da, jendarte osoari bermatu behar zaiola momentu honetan euskara eta gaztelania behar bezala menperatzea. Eta hortan bai ikusten dugu, kontseilutik ere egin da irakurketa ez duela inongo zentzurik hizkuntza ereduak mantentzearena. Eta gero, aztertzen ibili gara ere, azken urteetan hezkuntzaren alorrean eman diren urraketak. Hau da, D ereduan ikasteko aukera izan arren, gero, zer nolako tratamendua ematen zaien hizkuntza eskubidei D eredu horietan, ez? Gero hor ere, zer nolako gaztelaniaren nagusitasuna gero eta zabalduago dagoen. Eta hor ere, kezkaz bizi dugu, ez? Eta, hezkuntzaren esparrua bai, oso arautua izaten dela, baina gero, adibidez, hezkuntzari lotutako, ez? Aizirako edo kultura errekurtsoetan ere, neurriak hartu beharra, ez? Eta hor uste dugu, ez duela inongo zentzurik, ez? Hizkuntzak ikasteko edo ez ikasteko askatasun horri apelatzea, gizarte berdintasun baten aldera eta justizia soziala egitearen aldera, uste dugu haur guztiek izan beharko lituzketela, kasu honetan euskaraz ikasi, euskara menperatu eta euskaraz bizitzeko aukerak. Agurne Gaubeka, hizkuntza eskubideen behatogiko zuzendaria, eskerrik asko gurean iztagatik eta hurrengo arte. Eskerrik asko zuei. Nik mugikorrik inoiz ez, tolestu daitekenik. Inoiz ez, smartphone berririk berritzeatik soilik. Orain, Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung 5G tolesgarri hau. Eta gero estrenatu mugikorra 2 urtean behin. Euskaltel, zer nahi duzu bihar?
Ordu batak pasata iritsi da solasaldiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Maialen Ferreira eta Jon Anzak, aizu hoiei, eta ongi etorri. Eskerrik asko. Beno, memoria demokratikoaren inguruko gaiekin abiatuko dugu gaurkoan, izan ere, balorazio batzordeak 76 biktimari eman die aitortza torturaren eta haren eraginetan indar eginda, eta beno, horien artean 59 tortura kasu daude, eta Josi Zabala eta Josu Mujikaren hilketak. Nola hartu duzue berria, zer duzue nabarmentzeko? Bueno, azkenean, 76 pertsona dira ez, eta orain arte isilpean bizi izan direnak ez, eta albiste hona da, baina nire ustez oso berandu etorri da. Ez azkenean estatuaren biktimak dira, eta askotan terrorismo hori buruz hitz egiten dugu, edo entzuten dugu, eta jende askok eta gizartea orokorrean ez daki bebai egon diela terrorismoa egin dagoen estatu bat, eta indar polizial batzuk era sistematiko batean olako violentziak egiten zituztenak, hilketak, bortxaketak, torturak, ez, eta azkenean indemnizazio bat jasoko dute, eta aitorpen bat, baina nire ustez indemnizazioa oso gutxi da, ez, eta azkenean hainbeste urte egon diela hau eskatzen, ez, eta aitorpen hau eskatzen eta borrokan. Eta orain heldu da, baina, nire ustez berandu, baina albiste hona da. Nik uste dut, biktima zirela horiek eta askotaz jende gehiago ere, ez da, guztio genekiela, orain kategoria bat aitortzen zare, eta da, motivazio politiko duen indarkeriaren biktima direla, eta iruditzen zait hau importantea dela, zeren motivazio politiko bat egontzan heriotza horien atzean. Eta motivazio politiko hori proiektu politiko bat da, eta da zuzen ere, Espainiaren batasuna. Eta iruditzen zait importantea dela, mahai gainean jartzea, Espainiaren batasunaren izenean terrorismoa egin dela, jendea hil dela, modu guztiz ilegalak erabilita, eta atzean dagoen motivazio politiko hori ere mahai gainean jartzen dela, ezta? Horrek ez du esan nahi, Espainiaren batasunaren alde egoteak automatikoki terrorista bihurtzen zaituenik, baina beraz gauza bera aplikatu beharko litzateke edo neurri berean beste kaso batzuetan. Eta iruditzen zait, horrek irikitzen duela ate bat, noski biktimaren eskubideetatik oraindik haratago edo urrunago ere iristen dena, eta ate hori nik uste dut guretzat ere ikasgai bat dela ulertzeko nola estatuek oroar, eta ez Espainiako estatuak bakarrik, baina ohitura hori daukaten, edo modu hori daukaten, edo forma hori daukaten, beren proiektu politikoa defendatzeko, ez da. 76 biktimari orduan eman diete aitortza, bideotzo bat ikusiko dugu, eta jarraian jarrituko dugu gaiarekin. Zakatzea eskatzen diegu, bortizkeria horren biktima izan ginenongatik. Egia, aitortza, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermeak. Oso importantea da ofizialtasuna ematea aitortza hori ez, benetan zure anaia biktima bat izan zala, giza eskubideen urraketen biktima bat. Prozesu gogorra izan da, eta egia da urteetan irikita edo erdi itxita zauden zauriak berriro ere iriki direlako. Bai Eusko Jaurlaritzari eta bai Legebiltzarrari eskatu nahi diogula balorazio batzordean baliabide gehiago ezartzea, alde batetik baliabide ekonomikoak, giza baliabideak, horrek baimenduko duelako kasu asko argitaratzea eta batez ere prozesuak azkartzea. Burruka hori edo justiziaren alde, lan hori egitea baino, justizia askatzea, ez? Kasuak ireki eta argitu ahal izateko. Hirurogei biktima orduan aitortu, baina oraindik orain asko dira aitortza barik dauden biktimak, eta horretarako baliabide gehiago eskatu dituzte, ezta, lanerako eta orain arte izandako zailtasun
handiak gainera salatu dituzte gaur bertan Donostian kurtzalean Jaurlaritzak arrazoi politiko helutako torturak jasan dituzten biktimei erreparazioa emateko ekitaldia egingo du, eta gero bestalde, aipatzearren, egiari zorrek esan da duela, ezta? Biktimek konpromiso sendoak behar dituztela, egi osoa behar dutela, eta krimenen ondoriozko erantzunkizunak zehaztu behar dituztela, eta gaurdanik hori kasu gehienetan ez da horrela. Hori da, ez azkenean ezin dugu astu prozesu oso gogorra izan dela familientzako eta biktimentzako ere ez, eta prozesu horretan berbiktimizazio bat egon dela, ez? Eta prozesua hain, ez dakite, ez izatea askarra, ez, eragiten dau biktimizazio hori gehiago sentitzea, ez? Euren borroka, inbeste urteetan eraman izana, bai beretzat beste sufrimentu mota bat eragiten dau, da tortura jasatea edo zure familiar bat edo lagun bat hiltzea, eta gero bai zenbat urteetan aitortza edo ofizialtasun hori bilatu izana, eta ez ekartzea bake hori kendu egin zaie, ez? Nire ustez oso garrantzitsua da baliabideak egotia, baina bai borondate politikoa eta instituzioak ukitzea, bai Euskal Herrian eta baita ere Espainia mailan eta beste leku batzutan ere, ez? Eta sekretu ofizialen legea hor dago, ez? Eta ez dakigu zer pasatu zen, eta ez dute nahi kontau, ez? Zein izan da herri honen errealitatea, ez? Eta azkenean horrek eragiten dau, nik adibidez hitz egin izan dut, ez? Pertsona batzukin, ez? Ertzaintzaren inguruan eta mundu horietan murgildutak egon dienak, ez? Eta era baten edo bestean, ez? Euren hitzakia zan, etaren indarra edo etaren violentzia horrelako mugimenduak justifikatzen zitula, ez? Etaren aurkako gerra bat egon zala eta batzutan beharrezkoa zala, ez? Eta diskurtso horiek oraindik gure gizartean barneratuta daude, ez? Eta hori nire ustez oso latza da, ez? Ez da egia, ez? Eta azkenean hori defendatzea oso zaila da entzutea. Estatu bat definizioz oso gauza violentoa da, ez? Estatuak violentziaren gainean eraikitzen dira, hor aspirazio demokratikoak izan behar du, estatuak daukan violentzia hori modu justo batean edo ahalik eta justuenean edo politikoki eta giza eskubideen aldetik onargarrienean erabiltzea, ez? Azkenean suposatzen da demokrazia batean, herritarrek violentziaren monopolio hori ematen diotela, aitortzen diotela, beraiek teorian borondate aske batekin eraiki duten estatu batean, ezta? Horrek baldintza badauka, eta baldintza da estatuak ondoren violentzia erabiltzen duenean herritarren aurka, edo gizartean violentoki interbenitzen duenean, beti egin behar duela lege batzuen baitan, eta borondate orokor baten baitan, ezta? Kontua da hori arau oinarrizko hori hautsi egiten denean, eta estatu batek hautsi egiten duenean, momentu horretik aurrera zer gertatzen da, ez? Eta momentu horretik aurrera batzuk interpretatu dezakete, momentu batean, herritarrek edo gizarteak ere eskubidea duela violentoki estatu horren aurrean altxatzeko, estatu horren aurka altxatzeko, hau ez da zera bat, ez dakit nola esan, hau da, pentsalari ilustratu handiek ere defendatu dezaketen ideia oinarrizko bat, ezta? Beraz, akordio simple horretan haustura bat ematen da, eta estatuak demokratiko esateari uzten dio, hain zuzen ere, ez dituenean aitortzen, ilegalitatetik eta bere funtzioetatik asko zaratago joan da, sortu dituen biktima horiek guztiak, eta horregatik asko kostatzen zaio estatu bati hori aitortzea eta hori onartzea, asko. Eta horregatik nik baloratu egingo nuke. Emandako pausua, ez estatuaren eskuzabaltasun bezala, baizik lortu dan zerbait bezala. Eta gutxi lortzea ere asko da.
gutxi lortzea bada, eta, joan den hilabetean 40 urte bete ziren Laza eta Zabala erail zituztenetik, Zabalak aitortza jaso du, Lazak oraindik ez, eta, artean egiari zorrek exigitzen du, sekretu ofizialen legeak babesten duen dokumentazio hori argira ateratzea ez da. Egia da, memoria demokratiko legeak dagoeneko urtebete egin duela, urratzak eman direla, txikiak izan badira, baina urratzak eman dira, hori agian esateko dizuet memoria demokratiko horren valorazioa. Egia da, ez gauzak lortu dira lege honekin, azkenean Urkulluren gobernuak ez era oso esanguratsuan proposatu zuen, eta bere legislaturaren gauzarik garrantzitsuenetarikoa, hezkuntza legearekin, ez? Baina azkenean oso zaila da, nire ustez Euskal Herritik edo Urkulluko gobernutik edo Jaurlaritzatik, ez? Sekretu ofizialen legearen irekiera lortzea. Ze badakigu noren menpe dagoen, ez? Eta azkenean, nire ustez, oraindik violentzia hori egin zutenak bizirik egoten badira, ez? Edo gobernuan egoten badira, ze batzuk sozialistak ziren, eta hor egongo dira, ez dut uste, edo ez dakit, gobernuan egongo dienak eurak, baina bai informazioa daukoten askok, ez? Eta azkenean, horiek ez badira hiltzen, nire ustez ez da ez irekiko, ez? Oraindik nire ustez urte asko falta dira, eta tamalez, ez? Bai biktimak eta euren familiak hor egongo dira itxaroten eta borrokatzen, baina oso zaila ikusten dut irekitzea. Sozialistetan ematen da egoera paradoxiko bat, eta bi aldeak daudela. Eta egonan jende asko dagoela, jende bat dagoela, eta galen alderdi berean edo, nolabait galen garaian ibilitako jendea, eta gainera, oraindik ere publikoki nolabait gal justifikatzen dutenak, eta alderdi sozialistaren guardia zaharrak publikoki gero eta gainera konplexu gutxiagorekin defendatzen du bere garaian, bereek politika antiterrorista ditzen dutena, eta lehen esan dedanarekin oso lotua doan, alegia, bereik justifikatzen dute proiektu politiko batengatik terrorismoa egitea, eta justifikatzen dute publikoki, horrela, ez? Jokoan bereek interpretatzen dutelako, jokoan dagoena dela Espainiaren etorkizuna, nolabait kontu existentzial bada, legi hauek terrorismoak etaren ekintzek Espainiaren zera zalantzan jartzen dute, beraz justifikatu da horri erantzun bat ematea, baina ulertu behar dugu motivazioa, legeak esaten duen bezala, politikoa dela, ez da mendeku personal bat, ez da gaiztokeria kontu bat, da helburu politikoak dituen praktika oso bat, beraz hori desmontatzea ez da bakarrik persona jakimatzuk bizirik egotean, uste, asko zaratago doala, zeren pentsazazue gerra zibila eta ondorengo urteetako heriotza masibo horiek danak, nahiz eta guziak hilda egon, oraindik ere aitortu gabe daude, ikertu gabe daude, eta eman beharreko pausoak eman gabe daude, eta hori alderdi sozialista dela, demokrazia garaian gehien gobernatu duen alderdia, ezta? Eta urtebete ere, la Cumbre Jauregia Donostiako udalaren esku usteari eman zitzaion, baina oraindik ere urrun dirudi dagoela lagapen hori. Eta azkenean nire ustez, Baionek aipatu da moduan, ez, gobernu sozialistaren barruan oso gauza ezberdinak daude, ez, eta euren artean bebai badago, ez, puntu bat non eurak bebai ez dakite euren diskurtsoa edo bintzat ez dute sinesten, ez, hipokresia puntu bat somatzen dut, ez, eta alde batean baidaz La Cumbre Jauregiaren eta bertan pasatako guztia, ez, aitortzen dutenak, ez, baina beste aldean ez duten nahi memoriaren alde edo justiziaren alde pausorik eman. Eta hor arazo larri bat dago, ez? Eta azkenean zeuden biktima askok non oraindik ez dakigu euren historiak, biktima anonimoak dira, ez? Eta azkenean hori garrantzitsua da, ez? Ni ez nagoen ezagutzen adibidez informe hori irakurrita ikusi nagoen Maria Jose Bravo del Valle, dala 16 urteko
neskatila bat, non hil zutela, 1980an, Donostin, baina hil aurretik bortxatu zuen. Hortaz, zenbat eta zenbat emakume egon dira lehenik bortxatuak eta gero hilak. Ze askotan esaten da, ez, gerra bat edo terrorismoa edo emakumea jasatzen dute birritan, da hiltzen dietenean, baina bebai bortxatzen dutenean, ez? Ze gizonak hiltzen dituzte, bai torturarekin noski, baina hiltzen dituzte eta normalian ez dituzte bortxatzen, ez? Baina zelan pairatzen dute emakumeak, bai, kasu hauek, ez violentzia kasu hauek. Bai, nik uste dut ados nago Madalenek esan duenarekin, eta azkenean alderdi sozialista berak ere bere eskuetan daukan eduki dezaken ez du egin eta ez du egiten, eta gero egia da zinismo bat badagoela horrez. Debate politikora ekartzen denean zenbait zuri exigitu egiten zaienean, ez zuek oraindik ibilbide etiko bat egin behar duzue politikan normaltasunez parte hartu ahal izateko, baina gero alderdi sozialistaren eskutan dagoena. Gero alderdi sozialista estatu alderdi bada, momentu honetan bizi dugun erregimen politikoan alderdi sozialista da oinarrizko zutabe, alderdi sozialista da iaia esango nuke alderdi monarkikoena eta bar. Hori da, ez, esan da nolabait gara historiko hau da, eraiki dago pixkat, nolabait Adolfo Suárezek diseinatu zuen, baina alderdi sozialistak pixkat egikaritu du historikoki, ez, beraz, horren atzean egon daiteken erantzukizun historiko guztia, bai aurreko etaparekiko, bai diktadura eta gerrarekiko, eta ero ondoren demokrazia deitzen den garaien honetan gertatu den guztiarekiko, ikaragarria beraz, termino moralak ekartzen direnean politikara horrela hanka sartzeko arriskoa egunekoa da, ez? Eta horre, zinismo puntu hori badago, nik personalki ez nioke exigituko alderdi sozialistari ez dakize kondena egitea bere iraganera, ze lehenengo gauza oso erresa gartzen diozu zuriketa ariketa bat egiteko, ez? Egitu izan politika beste gauza badela eta ikusten dugun bezala orduan, soluzio bakarra da gizartetik exigentzia bat egitea, memoria demokratikoa egon dadin, eta inozente izatetik haratago ulertzea estatu batek violentzia politikoa eguneroko erabilpena egiten diola horrez. Eta biktimazka biltzala, biktimen aitortza zatzoko berria, ez da? Gabriel Aresti frankismoaren biktima gisa aitortu dutela, euskara zaritzeagatik, jazandako errepresioagatik. Bai, pena moten du, ez da hemen honi buruz ez hitz egitea Carmelo Landa, badakigula zenbat eta zenbat lan egin dauen Gabriel Arestiren figura eta bere memoria erreskatatzeko, ez? Eta ni egia esan, ez nuen ezagutzen Gabriel Arestiren historioa, ez naz bilbotarra, eta azkenean gauza asko ez dakit, ez dakizkit. Baina azkenean ez, norbait pertsona bat hiltzea, ez, euskara defendatzeagatik eta kultura bat defendatzearren, ez, oso latza da, ez. Eta azkenean ez demostratzen dau zenolako tratamendua eta zenolako violentzia jasen dau euskaraz defendatu dituzten guztiak, ez? Eta ez dela denbora asko pasa, non euskaraz hitz egitea debekatuta zegoen, ez? Eta era klandestino batean erakusten zuten euskaraz hitz egitea eta zenolako jatzapena izan zituzten, onjala ez hainbeste bizirik eta hemen egon diren hainbeste pertsonak, ez? Bai, eske amnistia bat onartu zen momentuan, aurreko regimeneko erantzukizun guztiak desagertu egin ziren, ez? Horregatik esaten dugu amnistia bat ez dela indulto bat, zehazki dela politikoki nolabait aitortza bat, ez? Eta aplikatu hartzai bere Kataluniako kasuari horregatik konplexua eta komplikatua, ez da? Baina horrela onartzen, orduan ematen du, eta hemen ditugun debate faltsu batzuek ere islatzen ditu, ez? Ematen du, euskeraren minorizazio prozesua gauza natural bat izan dela, ez? Eta errealitate jakin batean bizi garela, jendeak libreki erabaki duelako herri honetan euskara minorizatu egon behar duela. Libre eta demokratikoki horrela erabaki dugulako, ez da? Eta ez da ikusten prozeso politiko historiko baten ondorioa izan dela, eta momentu honetan euskerak bizirauteko eta normalidade esparru txiki batzuk edukitzeko
daukan esperantza bakarra izan dela, resistentzia egon dela, horren aurrean. Eta Gabriel Aresti bezalako personek erabaki zutela bere momentuan aurre egingo ziotela hain zuzen ere prozesu historiko horri. Eta bere garaian oso improbablea zena gertatu da, eta esatea, bueno, behintzat baditugu, komunikabide batzuk euskeraz, baditugu badaukagu bizitza pixkat euskeraz egin ahal izatea, oraindik ere 21. Mende horretan, ze herri hau destinatua zegoen hizkuntza galtzera argi eta garbi. Orduan, memoria demokratikoa hitz egitean horretaz ere hitz egin behar da, eta ulertu behar da, euskara hizkuntza minorizatua izatea ez dela demokratikoa. Ez dela eraiki demokrazia aske baten kontestuan, eta beraz oraindik ere ezin dugula gure herria eta gure gizartea demokratikoki normaltzat jo hori guztia berdintzen ezan bitartean. Eta euskaren normalizazioen aurkako oldarraldiari etena jartzeko ordua bada, eta hori gelditzea eskatzeko larun baterako, azaroaren 4. Euskalgintzaren Kontseiluak manifestaziora deitu du, euskararekin bat, euskaraz bat lelopean, zantzun guztien arabera gainera, badirudi oso jendetsua izango dela, ez da masiboa, hainbat eragile sindikalek, politikok eta sozialek batekin baitute manifestazioarekin. Entzungo ditugu Idurrezki Zabalen eta Agurne Gaubekaren adierazpenak, eta orain jarraituko du. Azpimarratu nahi dut, manifestaziorako deialdia maiatzaren 10 egin bagenuen ere, ordutik ona zoritxarrez arrazoiak areagotu egin zaizkigula. Hau da, oldarraldi judiziala bera indartu egin dela, orduan arrazoia batez ere hori, oldarraldi hau judiziala dena, politikoa dena, mediatikoa dena, baita ere, euskararen normalkuntzaren aurka ari dela, eta euskararen normalkuntzaren aurka egiteak ez du bakarrik esan nahi euskaldunon eta euskaltzaleon kontra egitea, baizik eta herritar askoren eskubideen kontra eta ondorioz bizikidetzaren kontra aritzea baita. Guk esango genuke kasu honetan oldarraldia ez dela bakarrik judiziala. Hau da, epaitegietan oldarraldi hori egikaritzen ari dira, baina, hau oldarraldi hau edo diskurtzoen eraketa hau badagola gizartean gero eta gehiago errotua, ez? Azkenean, euskararen aldeko neurriak hartzea eta justizia restauratibo hori aurrera ekite aldera, neurriak hartzen diren bakoitzean, norbaitek edo gizartean dauden eragile eta bestelako norbanakoek ere erabakitzen dutela hori diskriminatzailea dela euskara ez dakitenekiko, eta beraz ikusten ari gara hori egikaritzen dutela epaitegietan. Euskaren kontrako oldarraldi judiziala Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, hala ere iparraldean ere ondokoa da oldarraldia, baita ere Nafarroan izan ere gune askotan ez baita ofiziala euskera, eta Agurne Gaubekak azaldu du ez da, oldarraldi judiziala zarago ere gure gizartean diskurtso horiek eratuta daudela. Hori da, eta egia da, Agurnek esaten duena. Nire ustez, oldarraldi judiziala da, gizartearen oldarraldia egon den sintoma bat. Hau da, gizarte osoan dago, eta diskurtso diskriminatzaileak dienak, eurentzat, baina eurak die diskriminatzaileak dienak, diskurtso horiek entzuten dira, bai sare sozialetan, bai egunero, eta azkenean horrek eragiten du, era honetan agertzea bai judizialki eta bai administratiboki, azkenean badago euskara zaila den irudi faltsu bat, eta hori erabilita bai erakundeetan eta baita instituzioetan jendeak ez da nahi ikasi. Eta hori da, egia, ez da nahi, ez dago borondate bat, eta ez dago nahi bat ez dutelako ulertzen zein garrantzitsua den. Edo zein, ez dakit, lehen justiziari buruzitzen izan dugu, zein justua den, eurak una etortzen badira, edo hemen jaio badira, hizkuntza bat ikastea, eta hizkuntza hori erabiltzea administrazioan lan egiteko, nik adibidez, kanpoko jende askorekin mugitzen naiz, nire egunkaria badakizute Madrilekoa da, eta hortaz gazteleraz idazten dudala, baina ez dute ulertzen zein garrantzitsua den
euskaraz mintzatzea eta euskaraz behintzat saiakera bat egitea. Saia da, nik badakit behar bada ez dela oso errexea, baina behintzat hemen bizi basare ez, herri hau jaso bazaitu eta ondo tratatzen bazaitu lan bat ematen badizu edo, ez dakit, bai administrazioan edozein puntuan lan egiten dituztenak, ez dakit zergaitik kostatzen den hainbeste, edo zergaitik behintzat saiakera bat ez dut egiten, ez? Eta azkenean, hori, oldarraldi judiziala da bakarrik sintoma bat hemen egunero ikusten danaz, ez? Eta normala da, ez? Zeurak, olako legeak ataratzea eta gero jentea, bai sare sozialetan eta bai esatea normala dala, ez? Ze azkenean, euskaraz ez dakitenok, eskubideak dituztela, ez? Euren lana egiteko, baina ez da egia. Bai, ni pixkat, nabardura egon nuke niretzat, ez da gizartetik gola espontaneoki sortzen da zerbait. Ni uste badagola gizarte proiektu bat, euskera baztertu nahi duena, iruditzen proiektu nazionalista badela, nazionalista espainola, eta ene horre batean supremazista ere bai. Eta iruditzen ez dela ingenuitatez tratatu behar. Esaten dugunean, adibidez, areetan jendeak gauzak esaten dituela, jende horrek aldere politiko batean lan egiten du. Edo sindikato jakin batean lan egiten. Eta gauza bakoitzari bere izena jartzera. Ez dut esan nahi sindikato eta aldere politiko horietan mundu guztia ados dagoenik. Ez dut inondik ere hori esan nahi. Baina badago jende bat eta lehendik datorrena eta beti euskararen kontrako diskursoak egin dituena eta sekulako trampak ezarri nahi dizkiona, trampa intelektualak eta trampak ez da. Horan esaten dizute, daude eskubide ezberdinak elkarrekiko lehian, ez da? Dago, euskararen eskubidea eta gero dago laneko eskubidea. Eta saiatzen dira kontra jartzen. Eta horan esaten dizute, euskararen eskubidean alde egiten balin badezu, orduan zuzera nazionalista bat, baztertzen duena, oinarrizko eskubidea dena laneko eskubidea. Bere plantetzen dizute, falazia lotxagarri, barketu horrela ez egitea, baina falazia lotxagarri bat bezala. Eta gezurra da. Hori da gezurri ikaragarri bat, baina horren atzean dagoen ideologiak, hori bakarrik esan daiteke nazionalismo supremazista batetik. Markatu termino gogorrak erabiltza. Baina bestela ezin da. Gauzak normaltasunez, errealitateari normaltasunez begiratzen dio persona batek ez luke inoiz horrelakorik esango. Esango luke, mundu guztiak dauka funtzio publikoan lan egiteko eskubidea. Mundu guztiak. Eta ez du importa non jaio den, nondik datorren, ze kultura daukan, ez du importa. Baina funtzio publikoa lan egin behar balin badezu, bete baretuzu, ezaugarri, baldintza batzuk, funtzio publikoa ez delako lan eskubidea bermatzeko eremu bat. Funtzio publikoa da gizarteari ontasun publikoa eskaintzeko toki bat guztiona dena. Eta nola izango da guztiona gizartearen zati handi bat diskriminatzen duen administrazio publiko bat. Hor dago trampa ideologikoa. Eta nik benetan pentsatzen dut hori zuzendutako, marko ideologiko hori etengabe jasatzen dugula toki askotan egunerokoa. Nik ez dut uste euskal gizartea izango da hotzagoa euskararekiko, arrazoi daukazu, euskara ikasteak kosta egiten da, ez dira baldintzak sortzen ere euskara ikasteko, ze baldintzak sortu behar dira, eman behar dira, eta hor politikak egin behar dira hori horrela izan dadin, eta esatetu ni euskara irakasle urte askotan izan naizelako, eta oso ondo ulertzen dut ikasle baten mundua, eta ze zailtasun dituen, ze traba gainitu behar dituen euskara ikasi ahal izateko, ez da? Egon daiteke hori hotza, ez? Nik uste dut, eta hor baikorragoa naiz agurne bera baino ere, uste euskal gizartean orokorrean barrenatuta dagoela, herri honetan euskerak normalizatuta egon behar duela. Barrenatuta dagoela politikoki. Gero beste gauza da, errealitatean hori nola gauzatzen dugun, eta ze kontzientzia daukagun benetan horrek aurrean ze pareta dituen. Eta tarte horretan daude, bide horretan daude epaileak, noski. Epaileak daukatenak ideologia jakin bat, daukatenak proiektu politiko jakin bat, eta ezin dugu ulertu ere epaileen lana gauza neutral bat izango balitz bezala, gauza zientifiko bat, ez guk zientifikoki legeak hartzen ditugu, lege demokratikoak, eta horrek esan nahi du, noski, hemen euskera eta lanaren arteko talka ideologiko bat dagoela, oza, eskubide talka bat dagoela, eta ez. Egiten da interpretazio jakin bat, ideologia jakin batetik. Eta hori da batera, beste egitura horiek egiten duten diskursoarekin, ez da? Ez bai gaitzeko agian? Bai, egia daukotzu ez. Eta azkenean nire ustez badago
mespretxo bat, baina dago da, adibidez, ni askotan entzuten dut, zergaitik, zirujano bat euskara baldin badaki, ez badakien bat, baina egin behar dauela bere lana, ez? Eta azkenean, bai da, diskurtso batzuk non ez dien egia, baina bai ikusi behar dugu nork egiten ditu diskurtso horiek eta zergaitik, ez? Eta azkenean, bazuk ezaten duzuna, batzutan eskutatuta daude eta hor figura politiko batzuk daz eta sindikalista batzuk daz, eta ez gare konturatzen, ez? Eta gure artean daude eta haulakoak botatzen dituzte. Bestelako gai bati helduko diogu, izan ere atzo, urriaren 30 eta gaur bertan urriaren 31 Bizkaiko eskuhartze sozialeko sektoreko 4.000 langile baino gehiago egon dira deituta kaleak hartzera greba eguna izan dute gaur eta etzi, izan ere 2 urte baino gehiago daramatzate hitzarmena berritu barik, eta gaiari heltzeko pantailaren beste alboan dugu Julian Fonbebilla, elako kidea. Kaixo, Julian? Kaixo, egunon. Urriaren 26an, 30an eta 31an greba eguna izan duzu, ezta? Bizkaiko eskuhartze sozialean nola joan dira greba egun hauek, zenbateko jarraipena izan duten, eta gero bestetik baita ere, gaur bertan manifestazioa eduki duzu Bilbon, ezta? Horaxe da. Egia da, 26an hasiko ginen tanda berri honetan, eta hasi ginen mobilizazio batean, eta gero, 30an eta 31an, egia da, 2 egun greba egun berriak egin ditugula. Hemen gertatzen da, gaurkoarekin 6. eguna greba dela, eta, jarraituko dugu kalean. Gaurkoz, negoziazio mailan ez dago ezer, edukietan oso urrun gaude, eta, langileak eta langileok esan dugula ja nahikoa dela, basta ja, eta horrela emango ditugu gure mobilizazioak. Negoziazio bilera egin dituzue, baina hitzarmena berritu barik dago. Orduan esan daiteke, negoziazioa blokeatzen duela patronalak, zein da egoera? Egoera da hurrengoa. Alde batetik guk esango genuke 3 zatitan dagoela negoziazioan. Alde batetik ekonomikoa, bestetik osasun arloan, eta gero azkena izango like, kasu hontan beste neurria, kontziliazio neurrietan eta. Bera, ze gertatzen da, 26 mai egin eta gero, guk gaurko daukaguna da, mai gainean daukaguna da, ez ja KPI-a garazintazatzea, baizik eta guk eskatzen duguna da KPI gorako soldatak lortzea. Hitz egiten ari garen sektorea da 3. sektorea, eta daramatzate urte asko bere lan baldintzak hobetu gabe, eta esan dugu aurten izango dela momentua, eta horretarako ez bakarrik ekonomikoan, baizik eta launa zuzenean sektorentan oso argi daukagu hurrengoa. Guk osasun arloan, bai segurtatean baita beste gaietan, ebaluazio espezifikoak uki behar ditugu lanzentroetan jakiteko zen neurriak hartu behar diren, bai alde batetik materialak eta bestetik humanak. Hau da, zer ratio behar ditugun aurrera emateko ondo lana eta segurtasunez. Eta horretarako guk eskatzen ari garena da hori, no? Ze aktibitate eta zen zentroko motatako zentroak dauzkagun, eta segun eta hori, zen neurriak hartu beharko ditugun. Eta hori, hitzarmenean barne sartzea. Eta ze gertatzen da, kasu honetan patronalek, nahiz eta askotan esan, bai, arrazoia daukazuela, azken finean, dirua jartzen momentuan, ez dago dirurik, ez dago neurririk, eta, obviamente, mailak momentuz ez da gehiago ematen. Eta ezgera horiek aldarrikatzeko lan ustera deitu duzue, ELA, LAB, Komisio Obreras eta SK sindikatuek. Zein da momentu honetan erakundeek hartu duten papera? Izan Bilboko udalak edo izan Bizkaiko Foru Aldundiak? Kasu honetan, sektore honetan gehiengoa, dena da publikoa, eta hori da beste aldarrikapena, no? Hau gertatzen dela, alde batetik baita privatizatu egin delako bere momentuan, eta da zerbitzu publikoa, diru publikoarekin mantentzen ari da, no? Eta hemen gertatzen da, enpresak lortzen ari diren benefizioak, hortxe daude ere bai. Beraz, guk zer esaten dugu? Hementxe, ia 70% udaletik dator, hau da, eudelek du ere eskuan. Eta gero,
ia beste 20 dauka diputazioak. Bera, guk eskatzen ari garena da, utzi alde batetik la politika populista eta az gaitezen lan egiten modelu hau aldatzeko eta lan baldintzak hobetzera. Eta imaginatzen dut orduan, 3 greba egun hauek arrakasatsuak izan dira okertzen ez baldin banaiz, ez dakit hurrengo urratsak zeintzuk izango diren baldin badakizuen. Areagotuko ditugu mobilizazioak eta grebak, grebaren jarraipena jendetsua izan da, nahiz eta zerbitzu minimoak altua izan. Eta ja, bide batez, esatea ere bai, nola pasadan astean, 2 greba hauek hasi baino lehen, bai eudelek baita gizarratzek ere, hau da patronalak, eskatu zuten zerbitzu minimoak igotzea. Hau da, gaur-gaurkoz, ja zerbitzu askotan, dabiela lan egiten, egun greba baten, egun greba ez den, baino jende gehiago, eta nahi dutena da zerbitzu minimo horiek igotzea, kasu honetan, feminizatu den sektore bat, gutxiestiko. Eskerrik asko Julian Fonbellida, elako kidea, gurean izateagatik eta hurrengo arte. Eskerrik asko zuei, aurrean. Beno, komendatu nahi dizuet, justu oraintze bertan esan duen kontu bat, ezta? Zerbitzu minimoen arira, joan den asteazkenean sektore publikoan greba eguna izan genuen, eta sindikatuek ere ohartarazi zuten, nola zerbitzu minimo horiek gehiegizkoak zirela. Adibidez, Osakidetzan zerbitzu minimo horiek egun normal batean baino asko handiagoak zirela, eta oraintze bertan berdina aipatu du, ezta? Erakundeen erantzuna greben aurrean agerikoa. Eta azkenean oso zerbitzu garrantzitsuak egiten dituzte pertsona hauek ez, langile hauek ez, eta azkenean horregatik jartzen dituzte hain zerbitzu minimoak ez, eta nire ustez ez, hain garrantzitsua baldin bada ez, ezinbestekoa baldin bada jende horiek euren lanen egotea, zergatik ez diete ematen baliabideak euren lanak duintasunez egiteko ez. Eta justo sektore honetan, garrantzitsua da ere, 30, hemen Bizkaian 30 organizazio ezberdin da zela, ez? Eta euren artean oso zaila dela elkartzea, ez di ezagutzen, batzuek besten aurka konpetitzen dute, ez? Eta azkenean, badanak Bizkaiko diputazioa eta udalen menpe daz, ez? Eta azkenean, oso zaila da euren artean, ez? Militantzia bat egotea edo hitz egitea ere. Eta horrek eragiten du, ez? Euren baliabide ekonomikoak eta euren lana geroz eta mesprezatuagoa egotea, bai pandemian eta baita pandemia baino lehen, ez? Azkenean gizarteak ere ez dakiz zer dan justo hori ez esku hartze soziala, intervenzion sozial hori zer dago horren atzetik, ez? Badaz, psikologoak, ez? Langile sozialak, edukatzaileak, ez? Eta azkenean pertsona askoi bizitza arrasten dien profesionalak dira, ez? Eta azkenean oso garrantzitsuak dira, eta edozein pertsonak behar izango ditu bere bizitzaren momentu baten, edo bestela bizitza osoan, ez? Eta ez bakarrik pertsona nagusiak, baizik eta edozein behar dituen familia bat ere, eskuartze sozialaren profesionalak behar dituzte, hortaz oso garrantzitsua da, eta azkenean nire ustez diputazioaren kudeaketak errazten dau pertsona horien baliabideak gutxitzea eta euren lankargak igotzea. Nik uste dut horrela dela, ez gero ereduari bere sotasunen emartzeko buelta bat. Zer dan lehentasunezkoa eta zer dan hain zuzen ere, greba feminista bat ere badago, zaintzean publikotasunaren inguruan ere, eta horri lotua ere ez. Berak aipatu duenean, elak ordezkariak sektore feminizatua eta hori guztia horren atzean ere badago gizarte antolaketa oso bat, ezta, rol banaketa jakin bat egiten duena, baina horretatik haratago hor sortu dana da eta batez ere gizarte eredu berriekin edo nolabait batez ere emakumea inkorporatzen denean, batez ere Europa mendebaldean lan merkatura, ez dugu ahaztu behar duela oso gutxi arte emakumeak lan merkatuan ikustea normaltasunez etzala erreza, baina hori atzor arte, eta Alemanian, Italian, baita Espainian ere, etza normala emakumeak diru sarrera propio bat izatea etxean, ezta? Aita zen edo gizona zen diruak hartzen zuena, eta emakumeari beste paper batzuk zegozkion, ezta? Hori guztia gertatzen momentuan, hor sortzen da nolabait zaintza
behar berri bat, ezta? Nolabait administrazioak eta estatuek erantzun egin behar diotena, zeren ja hor badituzu emakume asko, milioika emakume, lan hori egiteko are denbora gutxiago daukatenak, ez diote lan hori egiteari uzten etxean, noski. Baina, ja ez daukate, ordan hor sortzen dira behar berriak, ez? Eta ongizate estatu berriak, nolabait, edo ongizate estatuaren urrengo erronka edo urrengo eraldaketa zaintzena izango da, edo izan beharko luke gertatzena da, oso atzeratuta goazela, hamarkada askoz atzeratuta goazela jadanik, eta hor sortu diran disfuntzioak ikaragarria direla, ez horren azkenean geratu dena da, horre proletargo bat sortu dela, edo proletargo bat dagoela zaintzaren munduaren inguruan, eta horrek ekartzen du antolaketa bat. Orain, egia da, sektore horrek greba permanente bat dituko balu. Greba bat, esateko, sin fecha zeratu gabe, eta hori teorizatuta dago, benetan, nik esango nuke kontinente osoa geratuko litzakela hankaz gora. Benetan daukaten gaitasuna, gizartea bera, alegia, greba feminista batek edo, zaintzen greba batek, eukidezaken gaitasuna eta boterea benetan gizarte oso hankaz gora jartzeko momentutan ikaragarria da. Beste gauza bada, zaila dela hori guztia aurrera eramatea, sakrifizio ikaragarriak eskatzen dituelako eta garrota garrezta. Baina horretaz ere, bai administrazioa, bai sektore pribatua, kontziente esan marko litzateke, sektore hori guztia antolatuko balitz, eta hori behin baino gehiagotan aipatuko maio honetan, hori guztia antolatuko balitz eta benetako borroka gogor bati ekingo balio, benetan sistemak arazo handiak izango lituzke. Ez daukagu denbora askorik, baina azken gaiari helduko diogu, investidurari alegia, Madrilera begira jarriko gara, badirudi, Santzen zen investidura gero eta gertuago dagoela, edabide batzuk zabaldu dute, azararen 6an, 7an edo aste hortan izango dela investidura saioa, EH Bilduk dagoeneko berretzi du, Pedro Sánchezen alde bozkatuko duela, eta EAJak bestalde, ohartarazi du PSOEren eta Sumarren arteko itunak eskuduntzak inbaditu ditzakeela. Nola ikusten duzue egoera, ez ditugu minutu asko, baina analizi laburtzu bat. Nire ustez, klabea da atzoko argazkia, ez? Juntze, Puigdemont eta Cerdan, PSOeko kidearen argazkia, ez? Atzo horrek demostratu zauen nire ustez investidura egin behar dela, ez? Eta administriaren ez dakitu guztia, baina behintzat proposamen batzuk onartu dituela PSOE, bai gobernuan egotearen edo bai juntzen babesaren truke, eta hor dago kolokan ERZ-eren babesa, baina nire ustez ez dakit iturri batzuk aipatu dute, behar bada urrengoko astean egongo dala investidura, nik ezakit ziurki, baina bai, hortan daude hortaz. Nire ustez dana dago oso lotuta. Baina uste, hauteskunde gabean aukera bakarra zela. Ez da zer ematen dizuan zuritazuk niri, baizik alternatiba guziontza daukerragoa. Orduan, da ez da hor interes komunak bat dago, eta desatea, Vox gobernura ez iristea. Alderdi Popularra, eta hauteskunde errepikapen batek arrisku hori sortuko luke. Gero, gutxi hitz egiten da, ez dakit zerrati, baina Podemos buruz. Eta momentu honetan, koalizio gobernuan egon daitezke Sumar eta PSOE, ez dakiguna, Podemos egongo da gobernu horretan. Eta nire hipotesietako bat da, ez dakit ados egongo zarete, baina nire hipotesietako bat da, Podemos ez dela egongo gobernuan, hain zuzen ere, besteak beste Sumarrek baztertu egingo duelako, eta Sumarrek eragiko duelako batez ere Irene Montero eta Podemosek eskatu ditzake ministerioak ez direla gobernuan egongo, oso bigarren mailako gauzak eskainiko dizkiete, agian sekretaria de Estado bat, eta nik uste Podemos hortik kanpora egongo dela, Podemosek hartu dezaken bidea dela talde mistora joatea, eta talde mistora, Podemosen botoa beharrezkoak izango dira legegintzaldi osoan. Podemosteko 5 botoiek, 5 parlamentari dituzte, legegintzaldi osoan. Nik uste bere jokatu dezaketen karta dela, gobernuarekin negoziatuko dituzte ezkerreko gauzak, baina gobernutik kanpora egonda. Hori da hipotesi
hipotesi bat. Egia da, rekursoa galduko lituzketela, rekurso ekonomikoak. Talde mistora joan da, hor diru asko galduko dute. Baina hasi dira diru bilketa kanpaina bat egiten, eta nik susmoa pixka bat horri hartu dut, eta batez ere Jone Belarra entzun da, esaten ari diren gauzak entzun da, nik bentsat mahai gainean badaukate aukera hori, ezakite aurrera eramango dute. Ikusiko dugu beraz ze gertatzen den, badirudi inbestidura saioa gertu ditugula. Ikusiko dugu, eskerrik asko abeste behin ere, Maialen Ferreira eta Jon Antza gurean izateagatik, eta hurrengo arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta orain tarte bat, eta jarraian ituliko gara eguneko albiste nagusiekin. Orain arte. Burujabetzen inguruko jardunaldiak antolatu dituzte Hernanin, udalbiltzak, Hernaniko udalak eta Hernani burujabek elkarlanean. Udalgintzako proiektu eraldatzaileak izan dituzte izpide. Bada 2 urte guk Hernani burujabe egitasmoa martxan jarri genuna, oinarrian tokiko garapen jasangarriaz dihardun herri egitasmo bat da, eta burujabetza klabetan diharduna, ez? Esan bezala, guain urrian 2 urte bete dira Hernani burujabe egitasmoa jendaurrean aurkeztu genunetik, eta bai data esanguratsua iruditzen zitzaigun eta pauso bat eman genuen burujabetzen inguruko hausnarketa, elkar konpartitze eta kontzientziazio lan bat egiteko, ez? Eta bide horretan, udalbiltzarekin batea, erabaki izan jardunaldi hauek antolatzeko hemen Hernanin. Burujabetza sektorialekin herritarren beharrak, oinarrizko beharrenak bertatik erantzutea da, ez? Pandemiak ageriagoan utzi bazun ere, aspalditik dator krisi kapitalista bat martxan. Pandemiak areagotu baino igual errazago ikusarazi zigun hori, egoera zatzak bagenitun herrietan oinarrizko beharrei sistema kapitalista horrek etziela erantzunik ematen, eta modu komunitarioan lan eginda erantzuna ematen zitzaiela, ez? Burujabetzako du, eta